Zer da hau? Entrevista bat da. Bale. Zure gustukoak izan dira Zurioko festak, nahiko berandu geratu zara zure lagunarekin. Bai, baina nola dakizu hau? Kaixo. Patricia, pozik ezta? Irabazi duzu lehenengo saria Leirezi Estudio taldearekin, ezta? Bai, ezagutzen Zera zaitu. neneko, azken egunetan ez zara lototoiatik, ikasten egon zara, ala no jarraian zara. Bai, no jale egon naiz, nola dakizu nire Ia, izena? zuk uztailaren 31an 16 urte egin dituzu. Eta zure neba zenbat egin ditu? Baina zergatik dakizu hainbat mita? Zer paritu dizute azaroko 29an, zure urtebetetzea izan dela eta? Zure bosta zara. Arte zera goetatu nahi duzu, ikusi dugu oso ondo pasatu duzula. Faltan botatzen duzu zure laguna? Amaitu aldugu, laguntzen hasten naiz. Pues, ez nekin informazioa batera zela nire zabare sozialetetik. Beste batean, puntu handiagorekin ibiliko nahi. Zango zenuke galdera hau, galdera dugula zure Instagram konturatik. Zure izena? Bale, lukatuko dizu. Zenuke galdera hau, galdera dugula zure Instagram konturatik. Instagrametik atera duzue.